Xabatxaldeon, ni Andoni Uzkuru naiz, da gaur hitz egingo dizudan gaia Euskal Y-koari buruz joango da. Euskal Y-koa Euskal Autonomia Erkidegoan eraikitzen ari den trenbide sarea da, eta trenbide sare honek Euskal Autonomia Erkidegoko hiru hiriburuak lotuko ditu. Hiru hiriburu hauek Gasteiz, Donosti eta Bilbo izango dira, eta trenbide sare honek edukiko duen luzera 979,9 kilometrotako izango da. Obra hau Euskal Autonomia Erkidegoan egin den sekula egin den gasturik handiena izango da, eta 4.000 milioi euroko diru galera izango du. Diru hau Espainiako gobernu eta Euskal Jaurlaritzaren artean ordainduko den obra bat izango da, eta 2006 garren urtean hasi eta 2013 eta 2015 garren urtean amaitzeko proiektua zen, baina jakina da 2017 garren urtean arte gutxienez luzatuko dela. Gai hau eztabaida eta liskar asko sortu duen gai bat izan da, eta jendea alde eta aurka aurki dezakegu. Alde daudenek beraien ustez lanpostuak sortuko dituen obra bat da, aberasgarria Euskal Autonomia Erkidegoarentzako, nivel handiagoa emango direlako. Beste alde batetik esaten dutenez, ingurumen txikia izango da, baina hori ikusteko dago. Eta beste aldetik, hirien arteko denborak laburtuko ditu. Aurka daudenek berriz, eraikuntza eta mantenimenduak diru galera handia eta garai honetan ezin dena egin uste dute, eta baita ere natura aldetik eta ingurumen aldetik txikizio handia dela diote, eta hirien alde egiten duen proiektu bat eta herriak aparte edo baztertu dauzten dituen proiektu bat dela pentsatzen dute. Y-koa deritzo proiektu honi trenbide sareak hartzen duen formarengatik, hiru autonomi erkidegoen artean, Donosti, Gasteiz eta Bilboren artean. Trenbide sare honek 6 geltoki izango ditu, Astigarrakoa, Donostiako estazio bezala, geltoki bezala finkatuko dena, Bilbon abandon egingo dena, Gasteizen egiten ari diren beste geltoki bat, Ezkio itsasoko geltokia, Irunen beste bat, eta Donostiako iparraldeko geltokia beste alde batetik. Proiektu honek eta HTak duen aldeko gauza bat, hirien arteko denbora laburketa izango da, eta hori ezin daukatu. Adibidez, Bilbo eta Donosti arteko distantziak 38 minututan egingo dira, Gasteiz eta Bilbo artekoa 28 minututan, eta Donosti Gasteizkoa 34 minututan. Honez esan nahi, orain egin behar ditugun distantziak denbora gehiago ematen digutela. Horrek ez du esan nahi, beste modurik ez dagoenik hobetzeko. Estatu mailan berriz, Madrid eta Bilbo arteko distantzia ere asko txikituko da, 2 ordu gutxi 2 ordu 10 minututan egitekoa,
Gasteiz-Madrid ordu eta 40 minututan, eta Donosti-Madrid 2 ordu eta 15 minututan. Honek aurrerapen nabarmena eskaintzen digu, baina orain ni nire aldetika, nire pentsaera eskainiko dizuet. Nik uste dut aurreratu egin behar dugula, baina beste modu batzuk ere badauzkagula. Adibidez, orain badauzkagu gure trenbide sareak, adibidez Euskotrena edo Renfe, Bilbo-Donosti artean Euskotrenak, nahiz eta orain teknologikoki edo oso atzera duta geratu den, nik uste dut orain ditugun trenbide sareak hobetzen, ahalko genuela txikizioa hau gelditu. Nire ustez txikizioa handia da eta ingurumenari kalte handia egiten diona, bai naturarekiko, landareak, animaliak eta paisaiari kalte handia egiten dion proiektu bat iruditzen zait. Halko genuen orain dazkaguna hobetu eta beste diru hau langabetuen eta beste modu batera banatu. Eta hau izan da nire gaia eta dudarik bali madezute galdetu, lasai. Hau izan da.